Republicanoak, aceitunero, mekaniko, Gasteizko alkate, sozialistak, abertzaleak, telegrafoetako langile, relojero. Fusilamenduak ez dira eteten. Atzo, beste bat eraman zuten. José Domingo Elorza Salicente. Constantino González de Santa María. Francisco Garrido Sáez de Ugarte. Daniel García de Aideni Zazáfeta. Larogeita bi urte geroago, hogeita maseiko Falange, Zeda eta Comunión Tradicionalista, PP, Ciudadanos eta Vox deitzen dira. Kontrarreformako indarra berriro ere elkartu dira. Elkartu dira herriaren eta nazioen eskubideak suntzitzeko. Elkartu dira berdintasunean eta justizian oinarritatuko gizarte hobeago batek eraikitzeko itxaropena desustatu nahien. Berdina dira, bai, baina gaurko araba ez da hogeita maseikoa. Oraingo honetan ez dira gailenduko, ez digute euren legea inposatuko. EH Bilduk diputatu bat lortzeko, babesa lortu eskero, kontrarreformako indarrek, PPE, Ciudadanos, Bosek, ez dute lortuko, errepresentazio araban izenean. Badugu horretaz helburu garbi bat. Eskuma horrek ez lortzea bere diputatua. Herrialde guztietan lortzen badugu diputatu bat kentzea peperi, hegemoniako estrategia hori apurtuko dugu. Hori da gure helburua araban.